Dano gauz ez? Bueno, a ver, hau, punto hau aukeratu ikusten dalako, hau indala 6 bat urte, 6 urte pinudi bazan, dana? Dana. Ikusten dan dana zan pinua. Eta, bueno, ikusten zuen moduen, hau pertsona batek erosi ban eta eukalitu sartu dau, esumako partera dana. Erentzik. Bueno, bai. Lur jabiek erabaki ban eukalitu esartzia. Da, gero hemen, beste eredu bada, silvopastoreo edo hori lorteko esperantzan, eta bertako espeziak ingendeko landaketa bai, hemen ezkerreko partera. Hemen ezkerrien gehien bate pauek sartu zituen, baserri hortakuek, lehen pinu esan, pauek amenago bat, arteka, baina gero ikusten da, kartzen zenan bersorkuntza natura bateri gaztaina eta aritza datorren. Eta horre, alambrea edo jarri gaben hor beste aldien betana pinu esan, horre 5 hektarea. Baserri hartaku Gasparreneko erosi ban, berak animalizak eta dugu. Izorban, izak jozenier, berak goizen esplikeko eskue, berak zera, zeran bida bena. Eta, bueno, fijaut izkate igoeran, zer landaketa mota, zezuez mota dauen, la galdera bat baukizu, goizen Lizarreri galdetzeko, bale? Zoze kontako da. Ez, ni hor behiko baserri zan bizinaz, eta dako zen lurrak, etxe bueltan dakauz. Nik uste hori izan dela faktore importante bat, mantentzeko ondo edo nahi izateko baso ganorazko bat, ez da, igual askok lur jabitiz, baina lurra takarre etxetik aparte, da desentendidu etxendiz, da horrek asko eragitzen dago. Gurasuk handi jasot lurrak, ondikan euran atiz, eta eurak handi jasot hori romantizismo edo amatxasune edo apur bat inguru baloratiz, eta hori da igual importantiena, ez? Jutezaz urbasa, iratire, beste dona, eta gure ingurukin konparata, ze mierda hau, ze gurin ezin de hau lortu edo, da hoxe izan da igual bultzatzai arrazoik, ez? Beste faktore bat, ure. Guk etxin ez daka urik. Urik ez eta hartzen da hortxe madalen azpixan, errekasto batetik ure. Eta dakizuen modun, gero nahiak esplikako dau, basuk garrantzisi dakar, duran filtrazioin eta kalidadin. Orduan argi geukan amenen bizala zoze txukune, ur naturala jateko hau. Eta unaiek aipatu da morun, berritxupe hartzen da gure, behiko etxine 2 zuri alditan. Eta horre, bardi, beste hektarea mordo bat egoa zen, eta landatu zen, 2019 hasi ginen hemen, pagunte aritze. Eta, gaiko esan be, pagunte aritze geixena. Hemen da ze lau mila bat landare, dago esan bestu bat. Bueno, egunon, eta nina Naia Gartzia Bengotxea, biologian lizentziatu eta neikerren biharratxen dutena baso zientzian departamentun. Eta hauzi aurretik guztako lezake Osto Zabalei eskerrik asko emon, gaur emustelako aukeri amentxo goteko eta neure egunerokotasune bizkatzeuekin partekatzeko aukeri emostelako, ez? Konturatuko zine emorun, gorutze torri, bueno, ondarrutar naberbetan. Ondo. Jarraitzen du. Gorutze torri gazen, denpora guztien egon gaz, basure begire, ez? Zuaitzai begire eta goiko aldea begire. Eta nik honeskatuko zuet bizkat beiko aldea behatzeko, ez? Zehatzen baten lurzorure, hori basu hoi posible eitzen da bena, eta lurzorure lurra planetan
bizitsi posible etxen da bena, eta oinazpixan gelditzen denez, gexenetan ikustezin bihurtzen dana eta ez duena zaintzen. Eta ez duena ezautzen, ezin esan ju. Eta orduan bizkat nahi zeueko ia konturatzeko gaigaz, ziurren iranok izango zaze konstientez, gaur hona etorri bazaze, zeo zehatxite ez. Baina lurra planetia ibeatzatzauen lurzoru, lurra planeti estaltzen daben geruza fin eta emankorra. Eta fin neirote zan, ze lurra planetik 6.000 kilometroko radixo bat barauke, lurzoruk metro bat, maksimo 2 metro erauke. Eta horretxok baimentzen dau lurra planetan bizitsi, zera geosferi, litosferi, atmosferi, hidrosferi eta biosferin arteko guni eta hortxe sortzen diz elkarrekintza guztik, ezta? Eta lurzoruk eskaintzen dozkuz guri hainbat zerbitzu ekosistemiko gogorraua. Horraz pixan harri bata. Eta hori harrixe, klimin eraginez meteorizaten hasten danin, apurtzen hasten danin, arrakalak hasten dizortzen. Eta hor gelditzen da ure metatute. Eta horra gertzen diz lehenengoko izaki bizidunak. Onjo, bakterio likenak. Horrek hiltzen dizenin, materio organiku gehitzen dabe horra Basuei loturo epetibilia pasion basuta. Eta hortik basotik da, bueno, goizida azkenen urtiekin, gure itxek basuk eta eroste zituen, behinoz aukeran bat eukiban, bat lurre bezaldutzen. Eta holan, urtiekin, nire etorri azten familixan, hau baso zati bat, guraso, binu moztu dabe ondalak itxekin, eta binu moztu da nire guzti aukeriak, gara, zutzeko eta zeu gestionen mozten aukera. Eta baso hori moztu genduren, ondokupe moztu ban, eta batera arepe saldu egiten dira. Orduen hori lortu otenien, a ver, egoten da, a ver. Esto da, gine, konservazio horiek, digo, hau eskumeko partizan, etxeko basue. Eta hau besti izan, etabia bat edo. Eta beste etabia eta erdi izen da, Jose Ixon salduztena. Orduan egoten izen da erdixe aritze, sartuak, danien aritze. Eta ezkerreko partera hemen egote sartuak, esan dugu, astigarra. Astigarra sartuak, eta gero hemen aldapangoiko partien, aritaz urkixe, errekonduen leixarra, eta ja gero hemen azte sartuak, eskumeko partien. Osak hau esaten da ditzizena, konservazio konservazio ditzizuena, ez dakit hemen ez, notatzen gordiniko arbolak. Tempora gutxien, bueno, eraldaketa honetan, edo baso gintzea emote gabitzen eraldaketa honetan. Bale, guk sartu gine 2015 gobernuen, lehenengo, zehatzi hori sartu zen berritxu lehenengo 2015. Eta ja lehenengo aurrekontuen, 2016ko aurrekontuen, esakin ideaik bez, baso gintzi zer dan, baina bai baunken argi baso publiko bat behar zela. Berritxun, eze bezan publikoe, zonken metro karraturik publikorik. En Cantabria y luego vine para acá. Entonces, el punto personal mío, a mí me gusta un poco presentarme un poco en la parte subjetiva, ¿no? Soy de una zona muy eucaliptera, donde se construyó una papelera en el 59 y a muchos particulares por convenio se les obligó a plantar eucalipto porque era un interés nacional. Y desde chaval, con 11 años, pues en el año 86, yo ya veía en el suelo, que el suelo de esos eucaliptales que tenían por entonces pues, menos de 30 años, presentaban fenómenos muy raros, que yo ya cuando iba, ya tenía la afición de ir al monte con amigos y en el bosque no lo veía. Y una imagen concreta que me impactó en ese momento, ver una cubeta en el suelo, una hondonada que se había hecho por lo que fuera, máquina, lo que fuera, al sacar madera, y que funcionaba igual que una bañera de ganado que se ponía impermeable y el agua limpia encima como si fuera eso, como si tuviera una capa de algo impermeable. Pero esto en el bosque no pasa. Bueno, es el ejemplo de cómo una gestión, no solo la especie que pongamos, sino una gestión que va disminuyendo la capa orgánica. Basogintza edo egorgintza nolako izenburu luze bat dekreto bat laguntzekin, bai, publikoek. Hemengo lursail forestal gehienak diru laguntza horretaz aprobetxeten dira landaketak, podak, enpresakak, desbrotzak eta abar ordaintzeko, ez? Eta